Hilero bezala Laboral Kutxaren albistekin gatoz. Ekainean ekonomistak foroa babestu du laboralak eta Ingastro eta Sustainable Company sariak, Nafarroko gastronomiaren onena eta enpresa jasangarrienak aitortzen dituztenak. Txirrindularitzan Laboral Kutxa Euskadik lasterketa bikaina jokatu du, Granadako Espainiako txapelketan, Uso Ostolazak zilarrezko domina eskuratu du erlojupekoan eta brontzeskoa lineako proban. Horrez gain Laboral Kutxak honako hauek babestu ditu: Plaza Andreok lauterdiko pilota txapelketa, Eskubaleko Euskadi Nafarroa, Irrikalde 3x3, Laudigo Amarka eta Costa Trail lasterketak, Sardinaren zeharkaldia, Mitin Basauri, Aldeta Paralimpikoentzako probak eta Garasi Sánchez surflariak abian jarri duen surf alai, etxeko txikiena itsasoak babestera animatzeko ekimena. Azkenik Laboralak Bilbo Zaharra Euskaltegiko Bizenta Mogelen ipuinen irakurketari laguntza eman dio eta zahartzaroarekin lotutako gaixotasunei buruzko Brain and Music kontzertuari. Hori guztia ekainean, uztailean gehiago.